Kaixo lagunok, gaurkoan denboraldi berriko abestien grabaketa prozesua erakutsiko dizuegu. Hona hemen gure egunerokotasunean pixka bat gehiago sartzeko aukera paregabea. Hasteko, grabaketetatik atera eta estudiora joaten gara. Lehenengoz, noski, beti bezala, Iker Laroba agurtzen dugu. Iker da gure ahots eta abestiekin magia egiten duen pertsona, eta bere eskuetan daude goazeneko abesti guztiak. Iker agurtu ondoren, egunean grabatu beharreko kantak entzuten ditugu. Grabatxera, ahotsak grabatxera. Hurrengo pausoa argi dago, zalantzak argitu eta grabatzen hastea. Zenengo da hori zela? Sí, nada, cantado. Escaquita. Batzuek lehen aldian lortzen dute grabaketa perfektu egitea, baina egia esan hori ez da gehiengoen kasua. Txantxetan esaten dut, garrantzitsuena gozatzea da. Errutinak bizitza osoan ez ziren txiko. Ezin jakin alzatorren udari. Agudoak sartu, estrofak errepikatu eta temazoak sortzen ditugun bitartean, dena grabatuta geratzen. Emaitza finala entzun eta orduan jakiten dugu saioa amaitutzat emateko unea iritsi dela. Hala ere, hurrengo pausoa grabaketa saioa amaitu ondoren musikaleko grabaketa da. Baina hori hurrengo bideo berezian kontatuko dizuegu. Orain... Bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko ikusteagatik eta gure prozesuaren atzean dagoena ezagutzeagatik. Espero dugu gustatu izana eta gogoratu, hau hasiera besterik ez da. Hurrengo bideo berezietan ikusiko duzu gehiago. Bitartean, agur eta hurren arte.